Eskerrak emateko, ez bakarrik luzatutako gonbidapen honegaitik, hemen zuekin egotegaitik, baizik eta noski 45 urte daude atzean, ibilbide luzea, eta nik uste zoriondu behar dela, bai getxo enpresariak eta komertzialei eta bai ekimen honetan parte hartu duten guztiei. Eta eskerrak ematea ere Jaurlaritzari gaur hemen gurekin egoteagaitik, Pilar Zorrilla ondo ezagutzen du gure herria eta eskertzekoa da hemen gurekin egotea. Jakin badakigu udalean ze egoera zailan gauden eta ze egoera zailan dagoen gure merkataritzaren sektore hau. Eta jakin badakigu ere gure herriarentzako sektore estrategikoa dela dudarik gabe lanpostuen aldetik eta baita ere gure herriko dinamizazio ekonomikoaren ikuspegitik. Hori dela eta ari gera, legealdi honetan nik uste legin oso importante bat egiten udalaren aldetik, eta ari gera ez bakarrik udaletik, alde edo modu unilateral batetik baizik eta merkatariekin ere. Horretarako jarri dugu martxan sektore publiko eta pribatuen arteko mahai hori, eta horretarako jarri ditugu martxan hainbat eta hainbat ekimen, eta nik 3 bakarrik aipatu nahiko nintuzke. Alde batetik gure erdiguneak hobetzen ari gera, hor daukagu Algortako erdigunea orain altxatuta, azken batean merkataritzara zuzendutako gune hori hobetu nahi dugulako. Beste alde batetik ere mezu garbi bat merkatarientzako tasak eta zergak jaitsi egin ditugu nabarmen 4 urte hauetan, eta ez bakarrik hori, oraintxe bertan zabaldu dugu kontratazioak egiteko dirulaguntza zuzenak. Eta alde horretatik jarraituko dugu, merkatari sektore horretatik ateratzen diren ekimenak ere laguntzen eta gure babesa eta laguntza ematen, eta hau da kasua, Getxo Modaren kasua, ezta? Nik uste Getxo Moda, loain napatu den modu, referente garbia dela Euskadi mailan. 25 urte ditu atzean eta hori oso adierazgarria da, ekimena guztiz konsolidatuta dagoelako. Eta konsolidatuta eta referente garbia da 3 arrazoiengandik. Nik uste oso ondo uztartzen ditulako alde batetik gure herriko merkataritzaren sustapena, promozioa, beste aldetik gazte balore hori aukera paregabea ematen die, eta beste alde batetik ere prestigiodunak diren modistoak ere ekartzen dituzte Getxora, eta hori ere notartzeko eta jakiteko zelako tendentziak dauden munduan ere oso importantea dela. Eta ez dut alde batera utzi nahi perfil soziala ere. Zabalketaren bitartez hor badago mezu garbi bat ere, eta hori azpimarratzekoa da. Beraz, nik esango nuke udalak beti egongo dela merkataritza sektore horren alde lan egiten, eta kasu honetan ere Getxo Modaren alde.